Euskara sailean bere ildo funtsenetariko bat, edo bere baliabideen zati handi bat, Aitzol udal euskaltegira bideratzen du arrazoi nagusi batengatik, ez? Tolosako udalarentzat euskararen sustapenak badu aparteko garrantzia, ez? Eta bizi indartzea baino, edo bizi iraupena baldin bazan, garai batean euskararen bizi iraupena baldin bazan leloa, ez? Orain bizi indartzean jarri behar dira indarrak, ez? Euskararen erabilaren hazkunde hori jarraitua eta iraunkorra izan dadin, animatu nahiko nituzke, bai euskara ikasi nahi duten gizon emakume guztiak, baita ere mejoratu nahi dutenak, edo zalantzen baitetan zalantzak sortzen zaizkionak, eta gero horrek erabileran freno bat suposatzen dienak, ez? Inguratzera udal euskaltegira, beste urtetan izandako eskaintza izango da urten ere udal euskaltegian, baina badira barrikuntzak, eta horietatik A1 eta A2 titulazioak euskaltegiak berak esleituko dituela egunez eguneko lanaren balorazioa eginez. Aurtengo helburutan etikoa gure lana klaseak ematea da, euskara erakustea, baina inziditu nahi dugu gero erabileran. Ez da bakar egin nor-nori norketa segi aurrea. Eta gero eguneroko bizitzan saiatuko gara dauden aukerak aprobetxatzen da eskaintzen eta pixka gidari izaten zenbait produktotan. Adibidez, mintza lagun edo dena taberna euskaldunen errolda bat osatu nahi genuke, praktikatu nahi duten nahi ate hori edo bide hori zabaltzeko. Aurten, martxan jarriko dugu erabat, kasikera bat aplikatua, kurrikulu berria. Eta kurrikulu berriaren diseinuan hildo nagusia da erabilera eta pertsona, hiztuna. A1 eta A2 oinarrizkoenak, hasierako erabiltzaileenak, orain arte eskaini gabeak ziren. Eta gainean ez da azterketa egin beharrik. Eta guk euskaltegikok erabakiko dugu pertsona batek noiz merezi duen hori. Helburua ez da tituloi lortzea edo, baina bai sari moduko bat izatea, errekonozimendu bat. Batetik sare batean gaude, udal euskaltegin sarean, eta orduan koordinatuak emango ditugu hainbat gauza, baina bestetik gure eskualde honetan euskaltegi ofizial bakarra gara, eta publikoa. Orduan, baliarako beste herriei begira ere funtzionatu nahi genuke. Beste urtetan arituak izan gara, bai Lizartzan, bai Asteasu, bai Larraulen, eta aurten eskaintza zabaldu nahi genuke, baita Alegi, Altzo eta Bilauna zizkuilena. Eta zuk, aldakizu euskeraz, orain duzu aukera.